polita dago. Orokorrean esan behar da, Fede, gaur ere begira, ze festival, ze jaialdi polita jarri duten, ezta? Lehen da bizi Euskal Herriko pala txapelketaren finala, buruz buru, gero Basabek eta Aierbek bigarren mailakoa jugatuko dute, eta gero Unda eta Beldarrain, partidu Tizkar eta Galanen aurka, zan nahi dut partidu erakargarria, eta hemen hiru ordu terdi pasatzeko plan polita da hau. Ba, oso polita da, eta jendeak afizionea daukana palara, pues gustura tortzen da, claro. Batzutan, beldur pixkatek hartzen dugu buruz buruko partiduetara. Badakigulako zaila dela buruz buru palaz ondo xamarraritzea eta partidu borobila ateratzea. Orain, behin edo behin partidu ona ateratzen bada, nik uste dut kirol guztietan, gutxienez palaz, remontea, zesta eta esgua kontutan harturik, buruz buruko partidu hauek ateratzen direla haundienak ere. Bai, eske gainera gertatzen da, jendeak ja, etortzen den jendea, ikusi ditu partidu asko, ez? Eta orduan, unen zailtasuna, nabaritzen dute, ez? Oso zaila dela ondo jolastea, eta orduan, mano-manore ez dire aritzen sobera, urte moruan, eta tartek aritzen dire hortan, dire partidua kaskar samarrak, ez? Eta hona ateratzen dena, jendeak badaki ondo... Zuek utzi zenutenean ere izan zen behekaldi bat, gero etorri ziren pilotari berriak, eta berrienen artean nolabait azken belaunaldian izausti, ez da? Zazpitxapelketa segiduan irabazi zituen, iaz irabazi zuen Tizkarrek, esan daiteke itxura beltu zuela zuek utzi zenutenean palak, honenak badoaz eta gero atzeri datozenak ez dakit hanbeste egingo duten eta abar, baina nik uste gaur ere oso maila polita dagoela Deportibon eta lehen pilotariak bazirela eta orain ere badirela. Bueno, hori dudarik ezin, badirela pilotariak eta bainera jolasten badute Madizamar hemen, jendea jartzen da, ez? Hartzen dute bere nivela, eta jartzen da ondo jolasten. Bakarrikan igual, falta da, hola, figura bat ona ateratzea eta horrek pixkoat jendeak hartzea, ez? Hori igual falta da pixka bat. Beste engainetik dagoen bakarren bat. Erremontean badu hori, Koteto eskurrarekin, eskuz ere badira figurak direnak, eta zaztapuntan ere esan behar da oso pilotari onak badirela, eta palazagian horixe beharko dunu. Bueno, gaur, gorriz arituko da Esteban Gaubeka, Armintzakoa, Naparra beraz, Bizkaitarra beraz, eta favoritoa, bai apostu zalentzat eta baita aposturik egin gabe Deportibora hurbildu ohi direnentzat ere. Aurrean Juan Rekalde izango du, hau bai Naparra, Iruñeakoa, esker utxutxa, golpe ikaragarria duen pilotaria, eta beti arriskutsua horrelako partiduetan. Diruan nabarmen xamarraterako menda Fede Bizkaitarraren alde, baina nik uste dut Rekaldek baduela jokorik gaur txapela irabazten. Jokoa dudarik ezin baietz, eta bainera neurketa hotan oso garantitzua da, haber ze eguna duzun, ez? Pizka bat okertzen bat zaitzu eguna, joaten alda alde batera bestera, ez? Orduan Gaubeka izaten alda favorita handia, baina Rekalde oso kontrario zaila da, sakeakin asmatzen balima du, eta besteak eguna pizka bat okerra balima du, joaten alda partidua bere alde tankile derrean, Gaubeka favoritu izango da, baina kontuz. Laizter jakingo du ze hasiera ematen dioten partiduari, bidatu aurretik, izan Gaubekak, Zizkar txapelduna, utzi zuela finaletik kanpora, eta aurrekoan, eta Juan Rekaldek berriz, Fusto, Argentinarrak joko haundia erakutsi du txapelketa honetan, baina final aurrekoak horrelaxek izaten dira, askotan oso krudelak, eta hain txapelketa haundia egin duen Fusto kanpoan gelditu da.
hor gainera zerbait kuriosoa gertatu zen, ezta? Sailkapen ligaskan, erraz irabazi zion justo Rekalderi, erraz, ez oso erraz. Eta gero, heldu zen final aurrekoa, beste partidu bat, eta orduan garaipena. Pues nik esan duna lehen, no? Pues igual egun txar bat askizu izatea, pues dena oker atera, eta kabo, ezin duzu. Eta beste datua da, ligaska horretan bertan, sailkapen ligaska horretan, aurrez aurre izan zirela Gaubeka eta Rekalde, gaurko bi protagonistak, eta lana eginda, baina markagailuari dagokionean nahiko erraz irabazi ziola, Gaubekako 25 eta 26. Eta hala ere, pentsatu beharko dugu, gaur beste egun bat dela, eta beste partidu bat izango dugula, eta beraz, erreferentziak garrantzitsuak dira, baina horiek ez dute txapelduna erabakitzen. Ezken nigo goratzen naiz, joan den igazko finalean, Gaubekak egin zituen 8 edo 9 falta saketik. Gaur hainbeste egiten badu, niretzat ez du irabazko, ez ditu egingo. Bueno, pixkanaka ere esperientzia bilatzen ari da, eta naiz eta finalek beti duten urduritasun puntu hori. Ikusiko dugu, ze joko eskaintzen diguten, sakea, estreineko sakea egingo duen Rekaldek eta Gaubekak. Finala, martxan da. Rekalderen sakea. Oso ondo ateratzen du Rekaldek. Hor bazterraldera. Gaubeka. Lenda biziko pilotakak. Berriz ere hor maikutu Rekaldek. Gaubeka, berea da, tanto egiteko, lenda biziko aukera. Atzera, eta Rekalderi, gorputzera zartu zaio pilota. Ezkeiko paletatik atera zaio, berak pentsatzen zuen baina gehiago, eta gorputzera sartu zaio. Beraz, estreinekoa, Bizkaitarrarentzat, eta aztertuta esan behar da, bi pilotari ezberdin direla, ezta? Gaubeka segitzailea da, pilota gaiztoak eramaten dituena, ez du agian kolpe ikaragarririk, baina oso pilotari teknikoa da, eta teknikoa izanagatik indartsua da. Rekalde, ezkerrez violentzia handia ematen dio pilotari. Gaubekak rekurso gehiago ditu, ez? Ikusten da, gehiago ibiltzen da kantxan, alde batera bestera, eta rekurso gehiago ditu Rekaldek baino. Eta Rekaldek, ematen dio veloziadi gehiago, baina hori ere probesten aldu Gaubekak, bere alde. Niretzako gakoa izango da sakea. Sakea behar du, Rekaldek sakearekin behar du hor diferentzia atera, bestenaz finala irabaztea oso zaila izango du. Ikusi duzue, Gaubekak normala den bezala aurrean egin duela errestoa. Aurrelari izanik. Logikotzat, eman beharrekoa da. Eta horrein ikusi dugu, zer moduz moldatzen duen sakean Gaubeka, eta zer moduz sakearen errestoan Juan Rekalde. Lehen aipatu dugu, Pedarribilagak iazko finalean Gaubekak saketik falta desente egin zuela, eta arriskurik handiena oraintxe du. Pilota hotz dagoenean, beti kostatzen da bizkat gehiago. Orain agian pasa bilatu behar da lehen da biziko ahaleginen. Hogenovena da, sake luzea egitea da hogenovena. Bera gero aurreko kuadrotara aliatzeko, eta sake albizin luzea egitea. Atera du, ezkerrez erantzun nola ez. Rekaldek, zabaldu, eta hori ez dago eramaterik. Hori propio botatakoa izan alda, Fede, zer dutzen zaizu? Bueno, bere posturan gatik ere oso erraz da horrat jotea, ez? Aldika igual nahi zaten dute txokora bota, baina ateratzen zaio horrat, nahi gabere, bere postura propioa hori. Ze arriskutsuak izaten diran ezkerrak, ez da?
Aldika igual eskumuturra bizka gehiago eta bi paleta joan biharrian, pues xokora eta orduan, no. Markaga joan beraz, banako berdinketa. Barru da ondo Rekalde. Hauek eraman, Rekalde ama du pilota. Ondia eman dio, baina kanpora. Galanta eman dio, baina pilota kanpora Honda. Bigarrena Bizkaitarrarentzat. Eta pilotari eskerrak aipatzen ari ginelarik, Fede, zure profesional bide luze hartan, esker politiak zituzten pilotariak ezagutuko zenituen, Manolo Iturri besteak beste, ezta? Bai, baina Iturri etzen esker propioa, zen, bi eskuak ere bat zitu, baina esker propioa onak, Saralegi, eta gero... Iturza eta gero, ezta? Bai, Iturza eta Piña ere bai. Izan da dire onak, bai. Manolo Iturrik ez zuen sakea eskerraz egiten, baina pilota martxan zegoela, haren eskerra edonorena bezainona. Kontrariun sakea probestentzunarek, eskerraki probestentzun tanto egiteko agonista. 3-1. Atera dugu Gaubekak. Ederki ateratakoa da. Rekalde Graman, Gaubekak, Zabaldu, Rekaldek RBS honek ere Ormabikoa. Eta 3. Ormabikoa. Gaubekak eta tantu zoragarria. Tantu zoragarria lortu du Gaubekak eta gainera ez dakit Fede nirekin bat etorreko zaren, baina ikaragarri konzentraturik edo gogotsu ikusten ari naiz Gaubeka, orain ere tanto lortu eta korrika txikian etorri da atzera berriz ere sakea egiteko eta ez dakit... Gogotsu eta oso lasai, zegatik hor bi paletara botzeko manera hortan, behar duzu oso lasai jolastu. Rekaldek, eraman, Gaubekak atzera mandak pausua, hori etzaio inoiz gustatzen pilotariari, baina ederki jarri du. Oso ederki jarri du. Gaubekak, orain barrura, eskuda ordea, eta hauxe da pilotan jokatzeko era, Fede. Erruak bueltarik ez duena. Hau da, tantoren erdian, bat eskura ematen badiozu aurkariari, oso zaila da gero tanto egitea. Bai, normalean bai, hor deskuidatzen bazara bizka bat kontrario hori eskuan ustea, hor ez da bueltarik. Kontrarioak ondo enpaleatzen bali madu, ez da bueltarik. Tankoa beretzako da. Eta hor, ederki jodu pilota, ederki gozatu du Rekaldek. Beraz, 2-4. Rekalderen sakea. Barruti barrura. Errebez izerantun Gaubekak. Atzera, Naparrak. Bizi ateratzen dela honen pilota, oso bizi. Orain erreboten jartzeko pelota du. Alaxe. Jarri du. Eta askotan, Fede, nik uste badela beste datu bat ez duguna behar den bezala adierazten, ezta? Beti aritzen gara basakea oso garrantzitsua dela. Baina ez bakarrik pilotari batek 4, 5 edo 6, 8, 10 tantu zakez egiten dituelako. Bestela ere, ondo atera eskero, beti pilota ondo etortzen delako, baizik. Orain, ondo atera du Rekaldek, eta 3 pilotak da jo ditu, pilota erraza zuelarik. Bai. Eske hori gertatzen da, kontrarioak onera eramantare, hartzen duzu pilota erraz, jotzeko, eta oso garantitzua da dominatzea, sakekin dominatzea hori da oso garantitzua da. Sakea eskura egiten baduzu, orduan kontrarioak dominatzen zaitu zuri, oso garantitzua da. Eta horretan Rekaldek esan daiteke abantaila txiki bat baduela. Bai, baina... Ateratzen du, eta Gaubeka sakatzaile ona den arren, honen badaki sakeak ateratzen. Errekursoa honiz baditu Gaubekak, errestatzeko eta dena. Horrez, hor bizi ibili da kantxan Gaubeka. Ikusi hoi dugu Rekalde propio eskerroko horma ikutu, gero frontiza eta gero zabaltzen, behin baino gehiagotan, baina Gaubeka bezalako aurkari bat izanik, nahiko arriskutsua bada. Fede Arribilagak esan digun bezala, Gaubeka kantxan asko ibiltzen delako.
Horra, azken pilotaka da. Errebez ez, behartuta, bortxatuta. Ezin ba, pilota frontizean jarri. Juan Recaldek. Gaubekaren zakea. Zake luze egia. Bigarren aukera izanen du. Eta hortxe duzu Armintzakoa. Markagailuari begira. Eta pasak garbi izan da. Gogoratu, Euskal Herriko pala txapelketaren finalean gaudela. Urteko partidarik garrantzitsuenean. Gaubekak eutxi tantoari. Eta Recaldek utx. Ez da jarri, behar den bezala. Ez du astirik eman, eta hor ematera junda, igual eramatearen nahikoa zuen, baina ematera junda eta utxe egin. Egira, hor bankak ere erdi dantzan zituela. Ematera junda, sekulako ematera eta... Eta ben komeni da hankak aldela lurrean ondo jarreta edukitzea. Beraz, 4-6. Orain, Gaubeka izan da. Eta gora bidali duena eta ikusi duzu, lehen ere tantoa galdu duenean morraturik ikusi dugu. Ez da Gaubeka etorri gaur, txapelik gabe etxera joatekotan. Beharkin jotako izan da, baina era bat gora joan zaio. Iruditan duzuen pilotari bikain honi. Recalde. 4-6. Naparraren zakea. Eta barrura oraingoan. Gero Gorrika azkarra aurrera joan eta aide hartu du. Hori asko gustatzen zaio Recalderi. Eta oraingoan berriz segundu laurden bat berandu egin. Bai. Eske Gaubekak oso ondo egiten du jokoari, hemen goitik postura horretan jartzen du oso zaila pilota hor. Gero askotan Fede indarri gabe datorren pilota, kasik okerragoa da indarrakin datorrena baino. Bai, bote lasterrean emateko zailagoa da, horrela zailagoa. Indarrekin heldu dena gusturago jotzen da. Gainera indarrakin datorrena askotan pilota zuzenagoa da. Bai, zuzenagoa. Indarri gabe datorrena dator bai. Txepel. Eta ez duzu kalkulatzen ondo. Luzegi izan da. Horta txez saiatzen da. Gaubeka. Pilota zazpikuadroko arrastora hurbiltzen. Baina oraingoan hurbiltzez gain genditu egin du. Arrastori. Bigarrengoz. Final honetan Luzegi Gaubekak. Eta bigarna ere zaka garra. Ondo Recalde gaiztua zen. Hortxe du berriz ere agintzeko moduko aukera. Eta zein egerki jarri duen Gaubekak pilota bazterra. Begira, zertan ari den Gaubeka. Begira. Eske hor Recaldek ikusi batzuen, hori aiza da erratia kanpotik ez, pilotari botea inazi. Eske hor Gaubekak airean hartzen badu, pues, berendako abantaila handia da. Eta begira zertan ari den izan dizue danean, ni zuzeneko ari nintzen begira zen zuek errepikapena zenuten telebistan, baina korrika batean hurbildu da atzeko kuadroetara Gaubeka, berrez ere bizkor zakea egiteko, agian pentsatuko du fizikoki hobeto egongo dela Recalde baino. Recaldek jokoa astirotu egiten du. Ba, izan leike. Gaubeka mutila da oso ondo prestatu da. Recaldere bai, baina seguro Recaldek ere lesionik ere izan ditu eta... Eta gero da, beste ritmo batekoa, eta hemen ikusi izan dugu esate baterako Luján buruz-buru jokatzen, eta
Apera, Alperrik izango diozuari azkarro ibiltzeko. Ba. Arek erritmo botela du, eta tanto artean egon egiten da, eta uraixe da, duen martxa bakarra. Eta orain Luzegi eman du erdiko epaileak, denak ez dira konforme, eta Manier ez dago konforme. Ez, gaiz dudoso da. Hori barruan izan da, ezta? Hemen dikan ikusita bai, ala iduri du. Hor pare-parean, ez da nola ikusko zen, baina... Nik uste barruan zela, epaileak Luzegi eman du. Eta hurrengoan, Gaubekak gora. Fede Arribilagak, bada gizue, urte mordoska bat egin zuen profesionaletan eta lehen da biziko komentarioan nik uste bete-betean asmatu duela. Zakea da, buruz-buruko partidutan gako nagusia. Gero defentsa hona edukitzea, golpea edukitzea, denak dira garrantzitsuak. Eta gile guztiak dira garrantzitsuak, baina zakea... Bai, hortik hasi behar da. Tanto guztietan hortik hasi behar da. Eta hori gaizki egiten baduzu, ja... Tanto atxarto jaku da. Rekalde, Gormabikoa... Eta erantzunik gabekoa. Eta hori irudi guzei botatakoa izan dela. Bai, izan leike. Ea, gure lankidek errepikapena eskaintzen diguten. Ahal dela ondorioren bat ateratzeko. Eta hor, efektu ematen dionean horrela. Gero gainera Fede askotan eskerrak horrela efektu ematen dionean. Pilotak eskerra horma jotzen du. Lehen da bizi, gero frontiza, eta gero pilotak bera egiten du. Bera. Zazpi eta 8. Ederra zakea. Ederra zakea. Pilota bebeian. Eta markagailuan. 8. Bigarren aduzak ez. Horrela asmatzen badu zaten aldu aukera erabazteko. Ea, ez da aukera bat du eta. Juan Rekalde zakaren jabe. Atera du, hau ere barrura nola jetxi den pilota, horra aukerakoa du, erraz hilduko delako, eta tutuztu bueltan joango denik. Horixe da, pilotan jokatzeko era honek duen misterioa. Ondo atera, eta gero pilota ama hartutakoan, pilotak da luzea, eta egin dezala, korrika aurkariak. Hortik ez dago miraririk, hortik ez dago gauza berezirik, eraman daiteke errebotea. Pilotariak beti... Entregatuz, pilota entregatuz. Gehien ez ere horixe egingo dugu. Eta, utxe eta bosteko partziala, Rekalderen alde. Horein Luzegi. Ze gozamen den Rekaldek pilota jotzen duenean nola ateratzen den ikustea. Bizi ateratzen zaio pilota palatik pilotari honi. Baina oraingoan ikaragarri luze atera zaio. Bigarren aukera. Kote lasterrean Gaubekak, eta gaiztoa jarri dio Rekalderi. Gaiztoa. Horrezin da esan suerte izan duenik Gaubekak. Rebesia gehiago izan delako sortea baino, baina irten zizaioken lekurik egokienera atera zaio. Ba, ez da esaten alorrat bota duela, baina horrat atera zaio. Bederatzina. Pronto, prest, sakerako Gaubeka, baina Tragoska jo gabe, ez dio partiduari segidarik eman nahi Juan Rekaldek. Gaubekaren sakea. Ara, zaketik falta.
Horrelakoek mine egiten dute, Fede. Bai. Burua azten da bueltaka, izai ondo, zer egin dut, eta tanto erraz galdu dut, eta eskotan tanto bat da. Baina... Nio horrengurako ere beti zuk esan duzuna buruan. Burua bueltaka. Ez da ona hori, Eta binakako partiduetan burua beste leku batean edukitzea txarra baldin bada, buruz buruko partiduetan, oraindik eta txarragoa. Txarragoa, bai. 10:09, aurretik da Rekalde Naparra, gogoratu, partidua, 35 dela. Eta gaiztoa eraman du Gaubekak, oso gaiztoa. Hortxe du, berriz eragintzeko moduko Ormabikoa. Eta Ormabikoa eta tanto, erraz botatzen du, pilotari honek. Oso ondo egiten du hori. Oso ondo egiten du hori. Pilota zabaldu, hor badaki gainera Rekalderi min egingo diola. Rekalderi eta beste don hori. Baina Rekalderi bereziki. Nota begira, Rekalde. Luza eginda. Eraman nahiean, baina helburua lortu da. Horrengoan Rekaldeek. Eta erraza galdu du. Zake luzea izan da eta baztertu antzera. Jarri dio pilota Gaubekak, baina Rekalde horrelakoak 11 eramaten ditu partidu bakoitzen. Ez dakit ez ote dion palari eski utzi edo. Gaubeka eta zabaldu berriz ere, baita Rekaldek ere, barrura eta kanpora. Barrura Gaubekak eta kanpora Rekaldek. Eta begira. Tantu bakoitzen zer egiten duen. Tantua bukatu bezain pronto, korrik alditxo batzen. Beste ritmoa ipinen nahi du, klaro. Bai. Hori, pentsatzen du ritmoari berendako ona dela eta kontraineko txarra, eta bueno. Bai, askotan norberaren zatuna baino, aurkariaren txarra izatea da hemen kontua. Pilote egin da bezala. Bai. Kanpora berriz ere Rekaldek hankak aidean ibili behar dituenean arazoak izaten ditu Naparrak eta horretxen bila dabil Gaubeka. Atzetik aurrera jota. Saiatu da Rekalde, eta hortzik duzu, zai. Gaubeka epaileari begira, ezen ez bezala zer atera dezaket edo eta uste dut hor borroka psikologikoa dara matela bi hauek. Amairu eta Mar, Bizkaitarra da aurretik. Eta barruan ez da tanto. Guztu izan da barruan. Baina garbi. Eta 14 eta Mar. Eta orain 5 eta utxeko partziala, 5 tantu errezkan. Bizkaitarrak, hor. Ez da garbi ikusten, baina zuzenean garbi ikusten dugu pilota barruan izan dela. Bai. Gaubeka, gainean bada tanto. Gainean eta tanto, oso era behartuan, beste irten biderik ez zuen Gaubeka. Ez, hor pala jarri eta onera bota. Ne oso ondo egiten du hori, eta leheneko pilota zuan ere hotza entzunta ikusten da, erdia nola jotzen duen, hotza deratzen du oso hotza polita. Oso ondo enparatzen du. Bai, pilotarik osoa da. Ba. Teknikoki oso egokia eta fizikoki ere oso ondo prestatutako mutila. Eta nik uste dut hau ezustekoa izan zela, hau dagoeneko jakina hilabete asko darama figura handia delarik, baina debuta egin zutenean eta hauek elkarrekin egin zuten kuadrilla batek egin zuen debuta eta hor galdezkata ditu ginen da zer guz boldatuko te dira eta bazeukaten enpresa bertan ere, Eusko Basken bazeukaten esperantzarik mutila hauekin
Baina nik uste honek ez usteko hundia mandiela. Oso hundia. Uste baino askoz gehiago jokatzen du. 16 eta 10. Hortxe duzue, gainean pilota. Gero gainera esker horma ikutu du honek eta are eta gaiztoagoa bihurtu. Eske da pilotari bat ez dula ematen, nola baditula asko gauzakola irakusteko, baina eske gero denak onak hemen garantitzuna da ona da botzea, ez? Eta honek hori oso ondo egiten du. Egira, ordu dagoen eztabaida honegaitik da. Rekaldek eman dio pilota epailari esanez apurtuta dagoela. Eta Gaubekak esaten dio guzteko eta ikusen eduela. Ea pilota ondo dagoen ala ez, edo zer gertatu den. Ez da nahikoa aurkariak pilota epailari botatzea esatea buskatuta dago. Epailak erabaki behar du, jokatzeko moduan dagoen ala ez. Hori ba. Epailak esan ezkero ez dela ondo, pues nahiko behar litzeke ez. Beraz, hau pilota berria da. Lehen Rekaldek berean unduen badakit. Eta hau, saskitik atera dute, beraz, lehen ibili gabekoa. Aboz dago, zaka justu, eta hori, tanto izango da. Ez, horrendik ez. Horrengoan bai. Nahiko egin du Gaubekak. Nahiko egin du Esteban Gaubekak pilota hura eramatearekin. Hor ikusi izan da nolako zangoak ditu, naliatzeko. Bai, bizi dago hau, Bai. Ez ginen gu balegatuko, Ez. Bine hartzeko ere. Baina, heldu eginda eta eskerrak Rekaldere erne zegoen. Gero pilota ederki jarri du atzeko kuadroetan eta tantu bikaina izan da Naparrarena. Naiz eta jakinea lehendabiziko pilota kada hartan sortea izan duen, gura ies egindako izan delako. 11 eta 16. Eta orain saskian dena Juan Rekalde da. Honek pilotalekuen egin beharreko lan guztiak prefezioz egiten ditu. Eta bitartean hortxe dituzte. Gaubekak 11 tanto egin ditu. 3 besterik ez ditu galdu. 8 egin. Rekaldek 5 galdu. Arkagailuan 5 tanturen aldea. Ze pilotatera ote du honek. Normalean pilota astuna gustatzen zaio honi. Justaite dutzen niri pilota berria konbeni zaiola, Beretzako txarrago da, baina ez beharko berotu pixka bat, Luzegi. Gainera bote kaskarra egin dio Rekalderi eta ikuste konforme izango dela. Pilota Luzegi jarrita. Bigarren aukera. Bigarren sake aukera. Atera du Rekalde. Oraingoan hobea. Eta ondorioz tanto. Lehen egin du sake bat horren oso antzekoa. Pilota oso behetik eta gainera are eta berago. Joan da bere ibilian pilota. Egin ditu gehiago, baina hola Gaubekak bieskukin hola eraman ditu ja. 3-4 sake bai eraman ditu horrela. Oso ondo eramaten ditu. Hau utxe egin du, baina... 3. du sakez Rekaldek. Eta politia da nola egiten duen sake atera bezain pronto, ikusten nola egiten duen korrika aurrera. Gero albadu behintzat aide hartzeko. Gaubeka heldu eginda pilota horretara. Kontara zailago izango da. 13 eta 16.
Eta horrengoen ondo jogatu du, Naparrak. Bai. Ja, joan zailo gora, baina arriskatu behar du, zeatik bestenaz, tantua beste alde joango da. Garbi ikusten duguna da, Fede, indar igualarekin, indar berdinarekin, Gaubekari ia irabesterik ez dagoela. Ez. Baldintza berdinetan, Gaubeka gaur egun ia gaindiezina da. Egin behar dena da, pilota legutik atera. Jarri pilota behin eta berriz oso indartsu eta atera. Rekalde. Ara. Barruan. Hasi pilota gadaio duen Rekaldek. Hau hanketara. Hau atzerago eta hau errebotea. Eta erantzun irabeko errebotea. Eta ez da askotan ikusten pilota errebotean angoian, erreboteko horman. Eta nik uste Rekalde berak ere larri alditxoa pasatu duela pentsatuz gora joanko gotezitzaion edo. Eskerrak goiko sareare alto somar dagoela, bestenaz. Bai. Oso altu. Bai. Oso altu. Bueno, hemen dugu berriz ere, 14-16. Bai, takadaka joaki da, bakotxak bere sake hartzen dulikan nabaritzen dute, bentaja hori, eta hola joaki da, ez? Bende joan dire 10 eta lau. 16 eta 10. Eta gero joan 10 berdin, bai, ez? Bai, zortzine izan dira, lehen da bizi lau eta bat Gaubeka aurretik, gero zortzine izan dira, hor berdinketa batzuk izan dira, eta gero 16 eta 10 aurretik jarri da Bizkaitarra. Eta hor ikusten da sakeak nolako garantitza. Bai, garrantzitsua da, bai. Luze egi berriz ere. Rekaldek. Burxiago ibili beharko du orain honetan. Ez da zake txarra. Garrebez izeraman Gaubekak. Berriz ere handa, bazterraldean pilota. Horrego eskura. Baita Gaubeka berak ere. Hortxe, atorko, gerra. Ederra tantoa. Hoi egia pilotek gabako eriek. Hola, bukatuko eta zaigu tantu ederra hau. Rekalde, kanpora. Ederra, gotzena pilotak da, eder. Ikusi ditugu. Azkenean, Arrintzakoak lortu du bere 17garrena. Hor ikusi izan da Rekalderi gehiago gustatzen zaiola tantua egitea. Bai. Gaubekari baina. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta gero tantu borrokatuenak orain arte behintzat Bizkaitarraren izan dira. Horregatik ba. Ondarrean irabazten dio tantua. Tanto borrokatu horiek bai. 17 eta 14. Lan erdietara iristear da Esteban Gaubeka. Ez du urruti. Rekalde ere. Ezan hori dugu askotan, buruz-buruko partiduetan, gure guztoko gehiegitan izaten direla markagailuan alde handiak, buruz-burukoak badu hori, baina partidu honetan ez du ematen hanbesteko alderi izango denik. Ematen du galtzaileak 20 tantu asko dino dituela. Nahiko txukuna duaia partidua, nahiko txukuna. Bai. Jarri du martxan, tantoa Gaubekak, eta bigarren botean eraman du Rekaldek, bote kaskarra egin diolako. Kaskarra benetan. Bera agian ondo jarrita zegoen bere lekuan baino. Ez du pilota horrek bote santu egin. Baina normalean berakola erdiko postura hortan ematen dut, eta sobera atzera joan da, ez? Gaubeka. Hor da berez ere. Rekalde, alden moduan pilota eramanez. Eta hor, zer egin nahi ote zuen
Gaubekak, nik uste... Onera eraman, hor, aurreko kuadrotan utzi, beste salietzeko, baina ez du ondo enpalatu. Bai, gainera nik uste... Eskumuturrekin egin du hor. Barroan utzen ezuen, bai. Txarto eman dio. Baina lehen, aipatu duguna da hori, Fede Arribilagak berak aipatu diguna. Errekurtsoak edukitzea, ez da? Egoera okertzen denean eta behartuta dagoenean pilotariak, edukitzea azken momentuan zerbait egiteko burutazio hori edo intuizio hori edo. Eta hortik asko du, Gaubekak asko. Rekalde aurrera joan da, eta hor nik uste zalantza izan duela. Abantatu da, gero egon eginda beste pixkat, gero berriz ere joan, eta... Pixka bat denetik gertatu zaio, gero eskubirare joan zaio igual berak uste baina gehiago ere bai, eta ez dio astirik eman. Eta gero hor dago beste aldea, jakina. Gaubekak ezkerrez da eskuinez jotzen du pilota, eta Rekaldek ezkerrez bakarrik. Ari gara eskuz ikusten, hainbat pilotari eskerrak izanagatik eskuinez oso ondo moldatzen direnak, eta atzo xala azkena ikusi genuena horrelakoa, baina palaz eskerrak ez dira normalean moldatzen eskuinez pilotan aritzeko. Eske oso diferente da, ez? Zeratik hemen eskuan ematen duzu pegamentu horrek eta horrek ere arazoak sortzen ditu, ez? Eta ez baduzu era hori ja eskuz aldatzeko eta gainera badaukazu hori eskutan, pues... Bai, beti ere horrek... Bai. Zaildu egiten duela, ez da? Bai. Hogeita hamabost. Rekalde barrura, pilotak agaguna da. Ederra. Orain. Rekalde tanto abukatu beharko luke, baina ikusiko dugu. Ara. Hori ere ikusi dugu. Zer egin zuen hor? Dejada, o nik uste dute eskerron maikutu edo nahi zuela. Eta harrigarri izan da. Bueno. Harrigarria. Aurrean utzi nahi... Bai, nik uste dut azken momentuan nahi zuela bertan goxo utzi eta pilota ez du ikuture egin. Ikus ezagun. Atzera begiratu du. Atzera begiratu du. Akiteko nuntze bilen Gaubeka eta... Pilota galdu du biztatik. Bai. Hemen ez dago astirik hori egiteko. Ez ba. Ordu berriz ere. Eta horrengoan pilota motz gelditu zaio eta hor zorte txarra izan du Naparrak. 22-15. Eta nola aldazitekeen partidua gauza bere honean joan izan balira. Bi aukera ontzituen Rekaldek eta bietan tanto gorri izan da. Hemen ez baduzu probesten aukerak, kontrarioa aurrera. Eta aurrera egin duena, Gaubeka da 22-15, orain arteko alderik haundiena. Eta orain jakina lehengoak ahaztu eta pilotan segitu egin behar du Rekaldek. Hori kanpora doa. Kanpora Gaubekak 16-22 eta Gaubekak momentu hau probestu behar du partidua usteko. Bai, baina eske hori gauz bat da nahi zaitea eta bestea gauza kondo ateratzea, ez? Esan nahi dut, Fede, askotan momentu hauek direla serioen jokatu behar duena pilotariak. Serio jokatu eta gauza politiak egin beharrean aldela hunditu. Hemen beti izaten da politia tanto ederrak egitea eta partidua borobiltzea, baina txapela dago jokoan eta urte guztia dute gauza dotoreak egiteko. Hemen garaipena da pilotariarentzat garrantzitsu, guretzat jakina ikuskizuna, guretzat zenbat eta tanto ikusgarriagoak, nahiago zuei eskaintzeko eta bide batez geuk ere ederki pasatzeko. Baina inoiz ez da ahaztu behar Gaubekak eta Rekaldek Euskal Herriko buruz-buruko pala txapelketa dutela jokoan, txapelketa eta txapela.
7 urtez Oskarrin Sausti izan zen irabazle eta nagusi azken urtei dagokienean. Gero iaz Luis Zizkarrek irabazi zuen eta haren urrengoa behar dugu ohorezko zerrendan jartzeko. Markagailuan Rekaldek 16, Gaubekak 22. Txikitzera orain. Txikitzera ordea. Rekalde amorraturik atera tanto honetan. Zera da? Bai, baina hor ikusi da zer rekursoa dituen Gaubekak. Hor, jotezu hori. Hor asko jetxi da pilota eta. Bai. Ja, antzinekoan bieskukin botelasteren eramanduna, oso zaila zen. Eta Gaubekaren amorrua, pilota ez delako txapa gainera iritsi. Eta konzentratu nahirik, berriro ere Armintzakoa. Rekalde, 5 tanturen aldea, Bilboko Deportibo pilotalekuko markagailuan. Rekalde, ara, eta barrura egin du, eta txapapera Gaubekak. Kolpe berezi xamarra izan da, indarra ematen dio eta horregetik batzutan egiten du pilotak. Ezkerra ematik ez korromara, baina asko xamarra egin duela iruditu zait. Bai, barrura sartu da hori nabarmen. Begira hor, nola egin duen barrura. Gaubeka bera ere pare bat metro bai zabalean zen. Ego zabal aldera, bintzat. 18:22. Dirua pentsatuko duzuen bezala oso nabarmen dago Bizkaitarraren alde. Segurazki berarentzat txapela garbiago ikusten du diruak pilotari berak baino. Rekalde ondo barrura. Rekalde oso ondo barrura. Eberezi eta 22. Oso partidu politia ikusten ari gara. Oso final politia ikusten ari gara. Zan dizuegu, azeran zaila dela hain pilotaleku haundian Palas bi pilotarik partidu handia jokatzea, baina bagenuen esperantza pixkat Gaubeka eta Rekalde protagonistak izanik. Eta bene-benetan ari dira pilotan. Hortxe da, Rekalderen zakea, oraingoan eskura eman dio. Eta alperri da. Behin zakea, eskura eman ezkero Gaubekari, behin edo behin gertatuko da, baina oso gutxitan. Azkenean, zakatzaileak berak zakea egin duenak, tantoa bere alde egitea. Zakatzaileari ere dudak sartzen zaila buruan, aurrera joan enten naiz, atzean gode hartuko naiz, eta ja, akabo. Beraz, 23 eta 19. Mira, Gaubekak 3 tanto egin ditu zakearen errestoan, eta bakarra Rekalde. Beti ere zakearen errestoa aurren egiten denean errazagoa da. Rekalde, orain Gaubekaren aukera. Efektua darama pilota horrek. Efektua hundia. Horiek ez dira askotan kanpotik ikusten, baina, bueno, zu bezalakoek erakutzi hori digute horrelako pilota bueltan etortzen dela. Bai, eta ezkerko horman ere ez da beti berdina ateratzen. Batzutan gexego, tan gutxixego, eta pilota helduen velozidadian, pues hori oso zaila da gero aurkitzea. 1.300 entzuten dugu orain dirua. Beraz, benetako dirua, 150.000, 1.000-ari, azpiko dirua. 5 tantu besterik ez taldea markagailuan, baina Gaubekak diru asko du, hori da erabiltzen den espresioa esateko pilotazale asko dela
bere alde dagoena. Eta hortik enbeste goldea. Gora. Pilota goiko txapara. Ze planteamientu garbia eta simplea egiten duen Gaubekak. Zakea luze atera, alduela baztertu eta gero aide hartu. Hori ere oso ondo jota zen, baina gantzaio goiko txapara. Ona bazen, tanto. Bai, seguruenik. Hogei eta 24. Rekalde. Zakea da, ondo. Esteban Gaubeka. Eta oso ondo Rekalde. Hiruak nahi duen esango du. Normala da Gaubeka favorito izatea partidu hasieran eta normalagoa da orain favorito izatea, baina ez luke pentsatu behar ba txapela irabazita duenik. Ez, bainikan eozin gauz gertatzen alda, hori klaro da. Bainikan ameka tantu falta zaio egiteko eta azkeneko momentua honistan oso luze egiten da hori. Bai, ezan hori dugu sarritan lehen da biziko tantoak eta azkenak direla zailenak lortzeko. Eta pilotazaleak gustora ikusten duzu bezala, gaur jende asko etorri da pilotalekura. Eta iruditzen zait, oraindik hoberena ikusteke dugula. Hori ere zakea da ba? Hori ere zakea da. Eta zakez lau baditu Rekaldek. Eta 3. Omen ditu Gaubekak. Datu horiek Fede Arribilegan nolabait normaltzat eman beharrekoak dira. Partidua horrela dagoela, 4 batak 3 besteak ez dira datu harrigarriak. Ez, datu ona da, Gaubekak falta bat bakarra egin duela. Ustez, noski. Eta hori datu oso ona da. Gainean da... Baita hori ere, Rekaldeko tantoa bukatu beharko luke, baina oraindik ez du bukatu. Ara. Zetantu berezia hor. Gaubekak ere maila erakutsi du. Hor elkarren gainean edo azpian ere izan dira pilotariak eta hau esan daiteke orain arteko tanturik bereziena izan dela. Baina lehen esan duguna, tanto borrokatuak diana Gaubekaren alde. Bai, hori bai. Eta begira hor ere, bazeukan pilotak adundia jotzeko. Baina... Bi aldiz izan ditu Rekaldek, tanto egiteko eta ezin izan du amaitu. Errekurso handiak ditu Gaubekak, hori bizten dena da. Eta betekalditxoa ote duen ematen du Rekaldek. Hemen dozenakada bat pilotakada dituen, pilotakada dituen tanto luzea da. Eta pixkanaka 47 tanto jokatu dituzte eta partidua hasi zenetik ere 50 minutu pasatu dira. Eta pixkanaka jakina, pilotaria gero eta nekatuago eta gero eta gehiago kostatzen zaio tanturik tantura auspoa bere onera ekartzea. Gaubekak egindakoak 16, galdutakoak 4. Eta zakez beste tanto bat egiteko aukera oraintxe. Ederra erantzuna. Gainean, eta Rekaldek heltzeko ere ahaleginik ez du egin.
Eske hor ikusten da atzelaria dela, hor behar du, hauniz lehenago ikusten du likan... Orain ja, aurrera joan behartzen. Aurrera joan behartzen, ja. Eta hor, behitu nun dagoen. Eta hor zalantza bezala gelditu eginda, eta... Claro. Ez da posible alegatzea, behar du hauniz lehenago abiatu. Ondorioz, 26 eta 22, berriz ere larri dabil, Naparra, eta behin eta berriz ere zabera gertatzen ari da. Kantu gogor eta berezi guztiak, Bizkaitarra da. Eta begira berriz ere. Auzo txikian. Gure herrian bakizu Fede. Norbait pilotalekuan aritzen denean horrela korrika orain Gaubeka bezala ari denean, hola, pauso txiki baina bizi nire herrian, izpitean, ohitura da zateko josteko makina ematen du. Josteko makina bat izan nola egiten zuen txiki ba, josteko makina ematen du. Bai. 27 eta 22. Era bat gozatu gabe Gaubekak, baina mantua lortu du. Eta begira, hor da berriz ere. Ez dio arnaza hartzeko denborarik eman nahi Gaubekak Rekalderi. Atera dugu Gaubekak. Haren pilota aurren utzi nahi ez du lortu eta kanpora. Eta orain iruditzen zait, Rekaldek ez dut izango etxi egin duenik, baina ez duela biderik ikusten honi buelta emateko. Pues igual, pixkat etxitua dago. Hor bi paretara botan nahi izan du eta oso kanpora atera zaio. Hori ere erraz bota du kanpora. Nahi du tanto albizin agudoi, baina Gaubekaren kontra ez baita hainen erraxa hori. Atera du Gaubekak berriz ere zazpitanturen aldea du. Eta orain, zer? Ez dut ulertu zer gertatu den Fede. Bai, hor pala jarri nahi izan du eta puntakin eman dio. Pala puntakin. Eta hor pilota gainera bezala etorri zaio, ez dakit? Bai, bote lasterrean. Baina, ez dakit, bote hau luxamarra egin duen edo zer gertatu zaion? Edo zer egin nahi zuen pilotariak? Hor bote lasterrean hor pala ungi jartzea oso zaila da, ez? 23 eta 29, 35 da Euskal Herriko buruz-buruko pala txapelketaren finala. Rekalderen zakea, ederra zakea, oso ederra. 24 eta 29. Indartxu, pilotak arrotu gabe egin du bere bidea. Azken unean Gaubekak jo nahi zuenean ezker hor maikutu. Ederra zakea. Rekalde. Gaubekak eraman, Rekaldek eta aukerakoa du. Hori gainean da, Rekalde. Garra hundia eman dio, baina tantoari eusten artista da Gaubeka. Artista. Bebetik etortzen den pilota horri oso ondo sartzen dio eskubuturra. Bai. Eta hor ikusten da, pues, Rekalden aukera, espalimadu aukerako pilotak tantu egiten oso zaila duela irabazteko. 30 eta 24. Gero eta gertuago du garaipena Gaubekak. Azken txampan sartua da finala. Eta hortxe duzue, Esteban Gaubeka pilotaria. Eta horre egiten ari dena agian asko ez duzu egingo zer den, baina hori izardiak entzen ari da. Kaskoarekin dena izardia burua berotzen da era bat, eta noizan baina izen pixka sartu behar du hortik.
Bai, hile eta hartin ere izerdia geltzen da, eta, bueno. Ari zizkizu gustatzen pilotak orain arte ikusten ari garen pilotak? Bai, hotza polita dute, die sobera biltzen ere ez, eta, bueno, pilota polita dire. Pixkat aldatu egin da hori, ez da, azken urteetan. Azken dozena bat urteetan edola. Eta aldatu egin da, eta badirudi orain pilota mugitzea ez dela hain nekeza. Eta hori ikusuzunerako jakina ona da. Puristek esango dute lehengoa zela, benetako pala eta ez oraingoa, baina honek fiziko bada, honi utzi behar dio. Palaz jolasteko era diferentia da, baina eskumuturrakin jolasten da honiz gehiago, eta orduan pilota behar du pixka bat bizilego izan, mugitzeko. Bai, lehen gehiago beko postura ibiltzen zen, postura klasikoa ditzen dioguna, ez da, oraindik doizan behin ikusten dugu, Javi Iriondo horlako posturarekin pilota atzeratzen. Beldarrain, eta... Bai, bakarren batzu bai, baina batipat pala motzetik pasatu direnek daukate alboko postura hori, eskumuturrarena eta postura pixak goragokoa, ez da. 30 eta 24. Gaubeka. Zake luzea, baina ez luzeegia. Gainean. Rekalde gaukerakoa du. Eta egin arren eramaterik ez. Gaubekak. Eta sortearen ikutu hori. Horrengoan laparraren zen izan da. Zakearen errestoa oso motz genditu zaio Gaubekari. Eta gero komeriak. Aleginak egin menpen. Bueno. Alegina egin ezkero, beti izaten da zerbait. Eta berriro ere saskian, Juan Rekalde. Zerbait behar du. Karratua edo bizia edo motela edo zerbait behar du. Partiduari buelta emateko, gogoratu 35-era, 25 eta 30 dela. Hemendik esaltea erraxa dago, baina aukerak dituelikan ondo probestu behar. Hori akarsika ondina hori du gaur, netzako. Eta horri ikusi ahal izan dituzuenak Torre zenarremazteak. Jon Torre. Hau ere makina bat partidu bekatutako pilotari. Bat binakako partidutan beti kontrario gogorra, edo lagun gogorra. Laguna zelikan ona, kontrario gogorra. 25 eta 30, esan bezala, eta zakea Rekaldek du. Atera du. Pilota jakina gutxiago dabil orain. Lehengoa baina, ala ere, haundi, eman dio Rekaldek eta ia 7 kuadrotik atzera. Saiatu behar izan du Gaubekak, saiatu bai baina. Hor pizka bat bera egin dio pilota igual hor. Betu pizka matekin. Gero pilota hotza baldin badago, beti egiten ditu gauza arraroak. Bai. 26 eta 30. Rekalde berriz ere sakearen jabe. Ea zezak egiten duen. Horrengo esker hor maikututa, horiek gehiago gustatzen zaizkio Gaubekari. Hormabiko aberak eta tanto. Eta tanto zuzena jokatzen duenean Rekaldek aukera gehiago izaten du. Esker hor maikutzen duenean zake egiterakoan eta beti arazoak ditu. Eta hau ere tantu ederra izan daba, begira, Hortik oso ondo. Goitik, hankakaidean, baina... Eskumoturra nola mugitzen duen. Eta pala jarri eta oso ondo. 31 eta 26. Luzeegi. Luzeegi, Armintzakoak.
artekariak isil xamarri ditugu. Gustora hartuko lukete hauek Naparraren boladatxo bat lanik falta ez dadin. Rekalde luze berriz ere, zortzitik eraman Gaubekak. Antxe eduki nahi du Rekaldek. Antxe o handik atzera. Gora. Pilota gora. Eta 27 eta 31. Orain boladatxo bat harrapatzen badu Naparrak, berriz ere emozio izango dugu. Bai, baina gertatzen alda hori tranquile derrean. Albizin agudo egin behar du, bestena. Bai. Bestena, ja... Eta oraingoan ere nik uste lan psikologikoan ari dela Rekalde. Tanto lortu du, baina zera joan, tragoska bajo, partido oztu nahi du, bere honetik atera nahi du. Gaubeka berak ere nik uste dut badakiela partiduak segitzen badu bero aurrera. Oso zaila izango dela harrapatzea eta orduan nahi du puskatu edo... Zerbait erraroa gertatzen den. Eta gero ikusten du berari gozatzen zaiola gehiago tanto egitea. Eta orduan, pues... deskansu bizko bat hartu. Rekalderen zakea. Zake luzea, ona. Hor da, Rekalde bera. Mandio galantaba. 28 eta 31. Ez dago erronkari. Batek etxi ez duelako. Naiz eta markagailuan alde handia izan duen kontra. Horrela esateri baldin badago. Eta besteak ere tantoa ez duelako agian lehen bezain garraz bukatzen. Eta zakeak indar handia duelako. Atzean joaki dena, pues ja behar du arriskatzen du, eta ondo ateratzen bat zaio, pues kontuz. Horein bai, loren luzeegi. Zortzuko adraparean egin baitu botea, nota horrek. Eta hemen lanean hasi direna berriz ere ozen artekariak dira. Hortxe duzu, Esteban Gaubeka. Txapeletik gertu baino. Oraindik berak nahi baino urrutiago. Rekalde. Kostatu gabeko izan da. Gaubekak atzera. Rekaldek leku hartu du eta eraman. Hor da berriz ere pilota erdian. Zaizkio asko gustatzen horiek Rekalderi. Gaubekak atzera, horre badu tantu zaia. Eta halaxe gertatu da. 32 eta 28. Eta zenbat balio zuen tantu honek. Hor, gozatu egin du. Erki atzeratu. Eta kanpora joan zaio pilota. Rekalderi. Hortxe duzu. Azken ahalegina. Eta beraz, 32 eta 28 eta oraingoan Gaubeka bera izan da. Atxedan alditxo hartu duena. Hor bada, atzekaldean gela txiki bat. Segurazki metro kuadratuko munduan maldiziorik egin entzun duen lekutxo izango da hori. Hori eta azkeneko kuadroak bai. Hor pilotaria iskutatu egiten da. Konfesioa itela. Bai. Konfesatzen lekua. Eta oraingoan Gaubeka izan da. Osteratxo egin duena. Atzean dagoen gelatxo hortara. Eta bitartean hortxe dituzu etatuak. 249 pilota gaio dituzte. Botez, 81 Gaubekak, 111 bere aurkariak, Rekaldek.
Hau gehiago biltzen da pilota hau. Rekalde. Ez du asmatu, eta Gaubekak ere ez du asmatu. Pilota kanpora joan zaiolako. Aukera... Bai, hor aukera ona zuen, Bai, hor bai. No. Aukera ona zuen. Abiadura daukazun pilotak, baina... Bai, eta gero nik uste Fede askotan ahaztu egiten zaigula nekearena. Bai. Ez da berdin partiduko 60. tantoa jokatu edo 8. jokatu. Bai. Eta hor igual seguratzera joan da eta pixka bat joan zaio. Hogeita bederatzi eta hogeita 12. Rekalde. Helduko alda, heldu bai, eta atzean jartzen ere alde egin du da. Baina, aukera eman dio Gaubekari eta honek barkatu ez. Gustora hartu du tantoa. Bizkaitarrak, nola ez? Hortxe duzue. Uitu egin du. Rekalde eta horixe da, gutxien gustatzen zaiona. Gaubekak oso ondo egiten duna bieskukin errestature bai, esakeak. Bai. Abantale handia du. 33 eta 29. 34. bila Gaubeka. Okerrik ez dela lortuko du. Bere pilotaka da txapeldun bati dagokiona, esan baita. Hor gustora geratu da. Bai. Oso ondo asmatu du hor, erdi-erdian. Oso, indartsu. Bai. Eta beraz, azken urrena lortu du. Gaurko finalean. Gaubekak. 29 da. Rekalde. Eta bukatu da. 35 eta 29. Txapelketako hoberena izan da. Esteban Gaubeka, hasi eta bukatu, eta berarentzat txaloak eta garaipena. Bueno, partido polita ikusi du. Bai, partido oso polita izan da. Gaubeka sakean asmatu du, oso ondo. Falta bat bakarra egin du noski. Eta horretaz ale nahiko gostatzaio, besteak 29 tantu, osak partido nahiko polita izan da. Gainera tantu ederrak ikusi ditugu, eta bueno, emozio gehiago nahi genuen guk, Fede, baina guk beti nahi izaten dugu emozio gehiago. Beti, bai. Azken horixe. 34. Bai, 34, baina gaur ez dugu horrelakorik izan. Eta ea, pare bat hitz kentzeko moduan gauden. Txapeldun berriari, enbidia pixkat ematen du. Fede, enbidia pixkat ematen du, Util gazteak horrela ikustea pilotan jogatzen, Bai, batzuei, hainbeste aldiz izan zareten hoi partidu onbi hauetan. Enbidia sana esaten dutena, bai. Gainera, iruditzen zait, orain pala dagoen bezala Esteban Gaubekak urtetan ere garaipenak lor ditzakeela. Bai. Oso gaztea da, osea que badute aukerak. Bueno, lehen da bizi, erderaz esaten zidan Esteban, baina lehen da bizi, zorionak behintzat, euskeraz, Esteban, zorionak. Bueno, el partido parecía ganado, pero bueno, había que pelear. Desde el principio era muy peleado, todas las características del adversario. Bueno, he jugado durante todo el partido, creo que he jugado bastante tenso y no he podido jugar muy allá, he estado nervioso y bueno, más que jugar bien, pues he jugado con garra, vamos. No siempre gana el mejor del campeonato, pero yo creo que en este campeonato sí. En este campeonato que sí. Bueno, gracias. Me clasifiqué el primero y bueno, quieras que no, pues eso es algo a tener en cuenta, pero mira, en la semifinal está bien, Fusto andaba muy bien y era claro favorito y Recalde le ganó, así que bueno, todos los partidos valen y pues he quedado campeón en general, por todos los partidos disputados. Qué difícil es ganarle a Recalde, pelotari zurdo, peleón, con mucho poder. Y encima es muy ganador, todo lo que has dicho tú, y además es muy ganador y no deja un partido nunca por perdido y hay que estar hasta el final y claro. Y él estaba más fuerte que yo y se ha visto que al final pues me iba arrimando, pero bueno, ha aguantado.
Esteban, nori eskaintzen diozu, dedikatzen diozu txapel hau? Bai, nire amari, Malu, a todos los Arbincharra, a mi amigo Iagobita, el Gallito, y bueno, en general a todos mis amigos y amigas. Erki ba, zorionak, eta, bueno, segi horla jokatzen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Esteban Gaubeka, horixe beraien hitzak, euskeraz pixkat egiten du, baina kosta egiten zaio, eta bueno, berak eskatu digu erredaz egiteko, eta ea urrengo urtean, partidu garrantzitsu hauetan baldin bada, elkarrezketa euskaraz egiten dugun. Eskerrik asko zuri ere, gurekin izateagatik, segi ondo, eta, bueno, hemendik aurrera ere pilotalekutan ikusten zaitugun, bueno, beti pozgarri izaten delako zu bezalako pilotariak ikustea. Bueno, pues, eskerrik asko zueri, eta, bueno, pues, tarteka etorriko, ustera. Ergi, eta eskerrik asko jakina, zuei horri zantzaretelako pala finala ikusten, ez dugu aukera hundirik izaten horrelako partidu ederrak ikusteko, eta gaur behintzat horrelako atera zaigu, eta gogoratu 35 eta 29 txapeldun berria dugula Euskal Herrian, eta txapeldun hori Esteban Gaubeka dela. Eskerrik asko, zuen arretagatik, gusto baduzue, urrengo batera arte.